Kaixo, gu sukaldariak taldea gara, eta gaur prentsa bat nola egin azalduko dizuegu. Lehenik eta behin eskuak garbituko ditugu. Ondoren nozilla hojaldran sakabanatuko dugu. Ondoren zurro bat egin eta ez pegatzeko pixka eta aplastatu. Eskuetan. La van elegimos. Eta orain bizati horiekin prentsa bat egingo dugu. Hay que 3 para cada uno. Yo después. ¡Qué rico! Prentsa egin ondoren, pintzelarekin arrauts pizka bat botako diogu prentsa. Azkenik, prentsa eginda dagoenean txokolate pixka bat botako diogu bat. Eta azkenik labea sartuko dugu. Labera sartu ondoren, 180 gradutara jarriko dugu 18 minutuz.